Jarri Benepen. Goitik berriz luze. Bere tokin. Ezin. Hortxe jarri nekazkiak egiteko tresnak. Ba. Garai batean sufritu genuen guzterakin. Tira linea sezertzen ura. Baina orain hortxe jarriko zukeen edo zeinek. Ez aukera hori izan. Goitik arro, baina orain goan bat ere gurutzatu gabe. Golea ona. Sotamanoa ez da txarra. Golea indartsua. Eman dio. Galanta eman dio. Albizu. Sotamanoa Imarrek. Goitik eta orain atzera egin behar nahiten nahi ez. Ez da txarra. Zabaldu, hemen da Albizu. Dejada efektuarekin eta tanto. Areta gehiegi. Areta. Txapa. Eta bat. Ezkerrez. Uts. Eta tanto. Iruta bat. Arraren poderioz, eh? Hau obio hau da, hau bai. Eta ekarri. Ze pelota batea duen. Ona. Hortxe du aukera Olaizolak. Herria sartu goitik. Bolea Jon Anderrek. Eta gainean. Salto inde, eh? Berriz ere bai. Baita ere. Gainman. Atzeak atea du. Gurutzatu ordea. Bikain. Aze tantoa. Aze tantoa. Aze tantoa egin dion. Bizik nondi. Boleak ala ikaragarri eman dio behira. Tzeak atea du. Hau oso pelotaka da ona, baina. Lauter di pasa, eh? Lanun jarri dion, eh? Eta, eta sotamanoa sartu dio eta hortxe aldatu da. Goitik, orain ere gurutzatu gabe. Bolea zabalera nahi eta indartzu. Bai, horrez bai gurutzatzen bolea horrekin. Behar bada bato beste galduko du, baina mine ingo dio. Bai. Erdi huts, baina gainean da. Albizuren aukera. Deja da, ederra, ederra. Da, ondo ikuste albo. Hauzak egon da. Ja. Nola eutxi. Nola eutxi. Eutxi eta non jarri, zeiter dian. Zek jarri lan egin dion. Bikaina berriz ere. Albizu. Eman dio, eman dio. Ezin. Pasatu dio. Eman dio. Bostet. Jon Ander. Erdira. Erdira. Indartzu. Eutxi. Albizu. Ikai. Eman dio baina, eh? Ekarri. Hor du berriz aukera. Hor gozatu behar du. Altura hartu behar du. Bezala Imarrek. Sotaman oso pelote hue berdin du iten dio. Zanpora. Iruta bost. Hori da topen zari. Gurutzatuta, ezkerra irez, ez da txarra. Ondo, ondo restatu du. Hor boleaz defendatuko zaio, ondo. Atzerago oraingoan. Erra! Goitik, hau ere bai. No. Iman, eh? Sotamano bikainen sartu dio hor, eh? Uts, eta txapa. Ezkerrak egin duke. Eta duze, baina kristal puskak ebaziren hor, eh? Gintonik, eta. Kristal puskak ebaziren. Sakearen bitartez tanto. Atera du. Botera, eh? Botera begira, eta noaino. Ezin. Noaino. Seita bos. Atera du, bolea zorain. Hor ondo, bolea zozondo. Goitik, luze, berriz bolea Jon Ander. Ona da bolea, ona da. Bolea ikaragarri izan da. Botean orain, lasaixiago. Botean Aimar ere. Biak botean orain. Bikaina. Ja. Ze pelotaka da jodun. Bolea Aimarrek ere, hortxe aukera Jon Anderrek. Eutzi. Jon Ander. Eman dio, eman dio galanta. Eutxi. Gora. Zazpi da bost. Ezker sakekin nahi zaio egiten. Ez de sake zuzenekoik. Eutxi, eh? Pulsuan ongi. Ondo, ondo, oso ondo hor. Erne. Bai, barrun. Ona. Az ez aplastako eman dio. Bai, nola atea dun. Bila. Eta atera. Arrapatzak hori. Arrapatzak hori. Eutxi, potea, erne, mantsoa du. Eza da. Ez da jatzen. Joan da, eh? Aurrenekoan harrapatu ere bai. Justiz, Aimar behatzi eta bost irabazten, eh? Hori da horrela izan da. Zeinen eder. Gurutzatu. Eta. Bera. Lehen egindu suerte zorrelako tanto bat. Man, beti burue garbi. Zein behar du momentu guztitan. Olaizola.
Goitik, baina erdi erditik, gora. Am. Orain hobea da. Amabita bost, ata bost. Atera du, ezker paretatik barrena, ongi. Oso luze luze hoiek. Kusi dudo, eh. Oan sartzak, berriz, martxa. Ona bolea, baina eskuan. Atzera indartzu ezker pareta barrena. Eutsi Jon Anderrek, pres da, goizuetarra. Goitik, gurutzatu gabe. Eman. Berriz ere, baina alturari gabe. Sota manoa. Noa. Sota manoa Jon Anderrek, ona. Zer pelota, teja duen hor. Sota manoa, barru aldera. Ikaina tantoa. Goitik. Jon Ander zazpigarren kuadroan. Ordoa bila. Barrura erdi utzean. Ormabikoa ikusi. Eta orain. Arrapatu. Eta tanto Jon Anderrek. Seita manoa. Jon Ander. Goitik, arro. Hortxe aukera. Hor altura man behar dio pelotai. Gora o. Erditik, eutxi. Ona du berriz. Dejada lurrera. Zake ona, oaine. Ondo errestatu du. Oso ondo. Dejada ona. Ikusi iten dio. Ama bosteta sei. Eztu ezkerreratu, tanto izanen da. Ez oraindik. Ona. Ezkerra ire zola izola. Bai, hortik arrotu egin behar du pelota. Gainean, eta tanto. Ez arrotu, ez gurutzatu. Ama seita. Olaizola, ama seita sei. Golea eta, ups. Ezka. Pilotaren zain. Zerbait izanen zuen. Goleak. Da, gero hortik egin behar gizu. Ba, keindu inai, altura eman nahi. Piskaba, ba, pelotaren eruintzaio. Piskate, berna gainera torri zaio. Da, indarra mandio, pelotak. Dator, ataundarra. Sotamanoz, ongi. Oso ongi. Sotamanoa oin arte dabil. Baina, baina. Beti kurutzatu ikusi da zuan. Garantia utza, eh. Ezkerra irez, ongi. Ola izola potean. Laugarren kodrotik, dejada rapatu ginen du, aurratatu ginen du. Dejada, gerria sartu, buruz gain. Amaz. Txarra, baina bolea sartzeko moduan da. Arrapatu, dejada luzea. Hemen da berriz ataundarra. Hori duk ibili nahia hori. Eta, ala. Goitik. Bai. No, flotaz. Berriz ere bai, berriz ere bai, Jon Ander. Ja. Zin. Ze tanto jokatu dio. No. Bolea berriz ere. Ezker airez, sota manoa, ez du ongi hortxe aukera, olea zabalera nahi zuen, jokaldi. Ja. Ez da txarra sakea horruka baino bea, eutxi alare ernepotea, arrapatu eta gerria nola sartu. Ja, non jarri dion. Nahikoa egin du motel. Ez da diskuratu, eh. Ia, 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 itxa, eta nola gurutzatu. Bai, normalen hor zabalea hor bueno, normala da, emezortzi urte dituta. Hor jokaldi itxea izatea, normalena, baina pede, sufritzen badaki, badaki jokaldi bakuitze ze izango da. Eta nahiz den lauen botea egin beste aurra etorriko dek. Da, gero amen, zen pelota erresa, hor. Ez dio, gauza handirik esplikatu behar bere lehen guzuak, jo nola izolak. Egitan, espero genduna ikusten ari da. Ni bai bintzen. Sake ona, eta jaso. Etzen barresa, Goitik, arro. Ze alturak inun jarri dion. Ez da iritsiko. Nun jarri. Ez da iritsiko. Ez da Hogeita bat eta zazpi. Hogeita bi eta zazpi. Final laur denetan da Olaizola. Buruz buruko txapelketan, maila nagusian. Berga.